Izan ere, 1967 urteko apirilaren 8an abiatu zen proiektu hau. Orduan, persona batzuk pentsatu erabat sinistu importantea zala kultura auspotzea oso urte gogorretan, herri honetan, sinistu eta lana egitea zaparte hainbat personak baita ere bere patrimonioa jarri zuten, ez, proiektuaren mesedetan, ez, eta izan du oso ibilbide luzea. Garaia haietik ona, ekinbide etxeak sortu dituen ekintza ezberdinak, nazioarteko abesbatza lehiaketa dala edo topik dala, badira horietakoak orain gaur egunera arte irauten dutenak, ez? Eta iraun dute ez edozein modutara, baizik eta jundira berritzen, gaurkotzen, hobetzen, eta pixka bat herriaren babesarekin bat borobiltzen, ez? Esango nuke. Kultur eredu berritzaile bat bilatu behar nahi baldin badugu batzutan ez dugu bakarrik etorkizunera begiratu behar, etorkizunera begiratzea ezinbestekoa da. Baina baita iraganera ere, ez? Eta Zitek egin duen papera, nik uste paper aintzindaria izan dela, historikoki, Gipuzkoan herri bati lidergo kultural bat emateko. Baina baita irekiera prozesu baten ere murgiltzeko. 50 urte betetzen diren honetan noski burura etortzen zaidan lehenengo gauza da, nola liteke kultura, jakinda kultura ekimen, fenomeno libre bat dala, nola egin zuten, nola egin zenuten, duela 50 urte, frankismo garaian, kultura ekitaldiak aurrera eramateko. Importantea da, hiritarren parte hartzea. Horrek egiten baitu kultura askoz ere askeagoa. Eta horrek egiten du kultura askoz ere dinamikoagoa. Eta alde hortatik nik uste dut Tolosak beti eduki duela marka hiritar bat, baina segurazki udaletxarentzat askoz ere errazagoa izan da, kultur ekitaldiak aurrera eramatea jakinda zit bat bazegoela, eta zitaren barruan bazegoela grina, bazegoela asmoa, bazegoela lan kapazitatea. Bueno, hurrengo ekitaldea izango da ekainaren 10ean Tolosako 60 plazan behatziterritan, gaubeko behatziterritan, la muerte del Minotauro. San Juanen bezperan, ekainaren 23an, badakizue beti bezala piztu egiten da sua, gero udaberri taldea gure lagunak, aurten ere bai bereiek daude bere urte hurrenean, eta, dantza egiten dute, eta odaiertzaldea abesten du. Irailaren 6ean, nahi dugu hemen gure etxeen topiken aurkeztu topikeko denboraldia. Badakizue topikeko denboraldia potentea izaten dela, eta beti urtero egiten dugu, ekitaldi bat aurkezteko. Hurrengoa izango da, urriaren 5ean ere bai, aurkeztuko dugu liburu bat. Gaur ez da etorri, kanpoa zegoen, Francisco Tuduri, oin dela urte batzuk, lan agintzun Ziten barrun ere bai, abokatua, idazlea, liburu batzuk idatzi ditu, eta kaso hontan, ahi da prestatzen liburu bat Ziterentzat. Gero urriaren 6ean, izango da ere bai Tolosan Leidoren konzerto bat. Hemen nahi dut azpimarratu gauz bat, konzerto hau Tolosako udala antolatzen du. Tolosako udala antolatzen du, artxipelago taldeakin.